Kaixo, ongi etorri magazinera, gaur hortzirala maiatzak 27 bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin Mario Zapatarekin egonen gara, bera Berrio Beitiko Euskara teknikaria da eta Euskara jaialdia antolatu dute ekainaren 4an eta horren berri emanen digu. Eta ondotik Paul Bilbao Euskalgintzaren kontseiluko kidearekin egonen gara, ikusentzunezko legearen arira, bera Madrilen egon da lege guzti honen jarduera jarraitzen eta horren inguruan solasteko berarekin egonen gara, baina has gaitezen beti bezala betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. 1564 urteko maiatzaren 27 zen, Jean Calvin Elizaren erreformatzailea eta kalbinismoaren sortzailea hil zen. Eta 1782an gillotina erabili zuten lehen aldiz Parisen. 1923an berriz Henry Kissinger estatubatuar politikaria eta bakearen Nobel saria 1973an jaio zen. 1937ko maiatzaren 27an AEB-tako Kalifornian Golden Gate zubia ireki zuten oinezkoentzat, San Franciscoko penintsularen iparraldea eta Maringo konderriaren hegoaldea lotzen ditu. Eta azkenik 1964an Jawaharlal Nehru Indiako independentziaren bultzatzailea hil zen. Eta goazen gaurko lerroburuekin. Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 27 da, ostirala, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak soldata 14% igotzea eskaini die haur eskolatako langilei. 03 plataformak dio gobernuaren soldata igoera proposamenak ez duela aski bermerik eta grebarekin jarraitzea adostu dute. Berdintasun politiken erronka gizonek emakumeekin ezartzen dituzten bodere harremanak eraldatzea. Profesional inguru izan dira nazioarteko 8 islarik gure gizartean gizonen eta emakumeen arteko lotura bidezkoagoa lortzeko moduari buruz egindako hausnarketan. Nafarroko energia eraldatzen Transformando la Energia Navarra plataformak eguzkiaren eta haizearen makroproiektuen aurkako plataformak biltzen dituen plataformak manifestazio ditu du larunbaterako maiatzako 28 arratsaldeko 6 Iruñeko Gaztelu plazan. Pandemiari eta eragindako ondorioei buruzko kazetaritza kronika argitaratu du Nafarroko gobernuak. Osasun publikoak tabakoa uztera animatu ditu erretzaileak azken hamarkadako kontsumo beherakadarekin jarraitzeko. Eskubide sozialetako departamentuak Gazkalo Federazioarekin duen lankidetza berritu du ijitoen gizartaratzea eta parte hartzea bultzatzeko. 5 ikastetxek Iruñako udalak ikasturte honetan saritutako ikaskuntza zerbitzuko proiektuen emaitzak aurkeztu dituzte. Iruñeko udalak Buztintxuriko 80 paperontzi berde berritu ditu eta beste 25 hori jarri ditu ontzien bilketa espezifikorako. Aldezarreko eguna antolatu du jai batzordeak eta egitarau zabala antolatu du asteburuan zehar herritar eta bisitarientzat. Larunbatean Malerreka eguna ospatuko da Dona Marian. Ikus dezagun ere asteburuko agenda. Gaur hortzirala, hotz alabero irakurri egunero aurrentzako antzerkia egonen da Zazpietan Orkoiengo antzokian. Eta liburuak irakurriz libertitzen gara ekimenaren bueltan bilduko da irakurle taldea ostiralean Zaldiko Maldikon. Alberto Barandiaranen Gure falangista zen irakurriko dute. Esnatu naiz antzerkia Zizur Nagusiko kultur etxean 8etan. Bibaboi antzerki ikuskizuna ere egonen da Dario Fo eta Franka Rameren omenez, 7:30 Zibibox Sanduzelain. Larun batean, maiatzako 28, Kui, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxen ikuskizuna 11 laurden gutxitan Zentral Kafe antzokian. Eta 6. Euskorrok jaialdia Noaingo Foruen plazan,
Leiotikan, Jinger eta gonbidatuak larun batean 7:30 aurrera. Txalapartaren oinarriak ikasteko jolas lantegia ere egonen da, piztuta euskal kultur begirada zikloaren baitan, 11:00 ordu bata eta erdietara Jus Larrotxako Zibiboxean. Eta ziklo berdinaren baitan txontxongilo tailerra 6:30 Sanduzelaiko Zibiboxean. Eta guazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Noticias hasteko lerroburuan, Nafarroako erretzaileen kopuruak gora egin du 2021ean, hamarkada bateko beherakadaren ondoren. Biztanleen 16,7 erretzen du eta kontsumitzen hasteko adina 14,9 urtekoa da bataz beste. Osasun sailak adingabeen kontsumoaz kontzientziatzeko eta prebenitzeko kanpaina bat abiarazi du. Nafarroak ostalaritzako terrazetatik eta ospitale eta ikastetxeen ingurutik tabakoa kendu nahi du. Argazkian berriz, txirrindulariak. Night, lehen liderra, ingelesak irabazi du Nafarroako itzuliko lehen etapa. Eta beste berri batzuetan, obra publikoak bultzada berria ematen dio kontsualazioaren Obra publikoak bultzada berria ematen dio eraikuntzaren sektoreari. Eta azkenik, 0-3ko hezitzaileek grebari eutsi diote eta ratioak jeistea eskatu dute. Diario de Navarran, lerroburuan, kamioientzako bidesarien legeak eztabaida berri bat ireki du foru gobernuan. Geroabaik aldaketak planteatuko ditu, eta PSNek eta Bilduk akordioa dutela gogorarazi diote. Garraioaren sektorea eta Navarrasuma bidesarien aurka. Argazkian berriz, eztanda baten argazkia eta izenburuan, eztanda Kalahorran. Eztanda biodiesel enpresa baten depositoan gertatu zen atzo. Beste berri batean, soilik Nafarren 8,9 erabiltzen du euskara kalean egunero. Gara egunkarian, honako jarri dute lerroburu nagusian. Sánchez CNI-tik aldendu da, baina uko egin dio bere kontrol demokratikoari. Pegasusen kasuan egindako agerraldian 18 espioitza legal aitortzen dizkie independentistei, eta horietatik bereizi eginda, gainerokoetatik aldenduz. Argazkian emakumezkoen errealeko Natalia Arroyoren hitzak, taldea talde izan da. Eta beste albiste batzuetan, ikus-entzunezkoen legeak ez du zuzenketarik onartu, eta irakasle kopurua handitzea adostu dute lakuak eta sindikatu gehienek. Berria egunkarian, Jaurlaritzak hezkuntzan lanpostuak egonkortzea adostu du sindikatuekin. Ikastetxetan egiturazkoak ez diren postuak finko bihurtuko dituzte eta geletako ratioak ere murriztuko dituzte. Elari zuriketa ariketa bat iduritu zaio akordioa eta ez du bat egin. Azpiko argazkian, Javiera Manzi Txileko mugimendu feministako kidea ageri da eta bere hitzak, lehen ez genituen erramintak ematen dizkigu konstituzioaren zirriborroak esan du. Beste albiste batzuetan, PSOEk PPren abstentzioari esker atera du aurrera ikus-entzunezkoen legea. Bukatzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian, 0-3 plataformak grebari eutsi dio, gobernuaren proposamena oso eskasa dela iritzita. Nafarroako 0-3 plataformak aurre eskoletako grebarekin jarraitzea erabaki du, langileen batzarrari galdetu ondoren. Baita ere, Nafarroako liburuaren azoka zabaldu dute. Eta azken berri batean, Nafarroa ospitale eta eskolen inguruan erretzea debekatzea aztertzen ari da. Asteburuko eguraldia. Gaur behe-hodeiekin jarraituko dugu. Bereziki traba egingo dute iparraldean eta goizean, orduan gainera tarteka zirimiria egin dezake. Arratsaldean hodeitzak saretzera egingo du. Nafarroa erdialde eta hegoaldean eta Araba hegoaldean giroa eguzkitsua izango da ia egun osoz. Iparraldeko haizea eta gorakada txikia termometroetan. Larun batean eguraldiak argitzera egingo du.
Oraindik goizean goiz behe-hodei ugari izango dugu ipar isurialdean, batez ere ekialdean. Baina goizak aurrera egiten duen heinean eta bereziki eguerditik aurrera, hodeiak desagertuz joango dira eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Gainerako tokietan goizeko behe-lainoa desegitean eguzkia izango da jaun eta jabe. Temperatura maksimoek beste koxka bat egingo dute gora. Ipar-ekialdeko haizea eta ziertzoa Nafarroa hegoaldean. Eta igandean eguzkia izango da jaun eta jabe, goizean goiz lanbroa eta behe-lainoa agertuko dira toki batzuetan, baina azkar jasoko du eta zerua oskarbi egongo da, soilik goi hodei batzuekin iluntzetik aurrera. Ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, eta termometroetan aldaketa gutxi izango dugu. Beroenak 22-23 gradu ingurukoak izango dira iparraldean, eta zertxo baita altuagoak lurraldearen erdialde eta hegoaldean. Eta arratsalde honetan Mario Zapatarekin gaude. Arratsaldeon, Mario. Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Bera, Euskara Berriobitiko Euskara Zerbitzuko teknikaria da, eta hain zuzen ere, ekainaren 4an Euskal Jaia dute, eta horren aurretik ere, gitarau zerbait antolatu dute, ekintza ezberdinak, eta horrez guztia solasteko Mariorekin gaude. Beraz, Mario, has gaitezen hortik, zer da antolatzen dena, zer da, lehenik eta behin, Euskal Jaia, zenbat aldiz antolatu duzu hau? Euskararen jaia berez hasi zen espaldi. Oker ez banago 2009 urtean, ospatu zen lehenengo aldiz. Urtez ospatu izan da. Hor, nobaiteko parentesia izan dugu azkenengo 2 urte hauetan pandemia delako horrekin, eta orain bueltan gara ere gu, berriro antolatu da festa. Eta berriro ere, nolabait euskara gure zendean barretzeko gogoarekin. Euskal Jaia, berez, toki andana batean egiten den jaia da, ez? Bakit ezaguna direla Zarautzekoa, Donostikoa, eta diasporan ere, Euskal diasporan ere egiten dira olakoak, baina honek ezagit badoen horrekin ikusteko, hau euskaran zentratzen da, jaia hau? Bai, berez euskararen eguna da, euskararen jaia, euskal jai horiek baukate bestelako konnotazioa, baina nik uste horre bereziki, Iruña herrian eta holako tokitan euskara nolabait egun batzutan nolabaiteko zentralitate hartzeko euskarak estilotako festak antolatzen hasi ziren duela urte asko. Entzun ere, nolabaiteko beharra zegoelako euskara zentroan jartzeko eta bizkate festa hauen bueltan nolabait nik uste hor badagoela ere euskararekiko sensibilizazioa lantzeko helburu argi bat. Hain zuzen ere, errandugun bezala ekainaren 4an da hitzordu garrantzitsuena data hori, baina horren aurretik ere antolatu dituzue ekintza ekitaldi ezberdinak. Konta iguzu, nolakoa da prestatu duzuen egitaraua? Bai, berez egun zentrala dugu euskararen eguna, baina motz gelditzen zaigulako edo, gogoa dagoelako beti aldez aurretik nolaiteko beroketa ez dakit egin esan daiteke, baina bai aurreko egunetan, bereziki normalen aurreko astean bestelako ere ekitaldiak ere antolatzen ditugu, ez? Kasuan gurean hasi zen lehenengo jarduera bizkat euskararen gaia ere eramateko esparru guztietara, kulturetzean, Artikako kulturatzean erakusketa bat montatu genuen, hain zuzen ere Nafarroako Euskara Zerbitzuok antolatzen dugu album ilustratuen Etxepare sariaren bueltan antolatu dugun erakusketa bat, alegia nolaitu urtez saritua izan diren album horiek guztiak hori promozionatzeko eta ezagutarazteko. Eta hori kultur etxearen esparruan kokatuta bai, baina gero ere kalean aurreko aste horretan, alegia berez hasiko gara justuki ekainaren batean,
asteazkenarekin, gure zendeako musika eskola, Orrega musika eskolako trikitilariak arituko dira Artika Berri auzoan. Ondorengo egunean ere, ostegunarekin, mintzodromo ireki bat ere antolatu dugu, nolabait pixkat ere mahai gainean jartzeko mintzakide programaren dinamika, hain zuzen ere gurean honetan 3 talde aritzen dira, Artikan eta Berri Beitin. Orduan, horren bueltan ere antolatu nahi izan dugu mintzodromo ireki bat, batetik pertsona horiek elkartu, elkar ezagutzeko, baina bestetik ere programan parte hartzen ez duten beste pertsona batzu gonbidatzeko, programa ezagutzeko, eta horra baten animatzen bari ba, ondoren programa ezagututa, primera, ez? Eta ostiralekin, ja bezperan, Euskararen eguneko bezpera horretan, horre Artika Berri auzoan badaukagu 2 ekitaldi, batetik aurrei begira ipuin musikatuen saio bat, eta gero ondoren 20 berriro taldearen edo proiektuaren kontzertua. Txuma Flamarik gitarra jole famatua, batzutan proiektu ezberdina sortu ditu, eta horrengo honetan Euskal Herriko kantuen bertsioak egiten ditu 20 berriro proiektuak. Eta hori da, ere, bezperako egun horietan nolabait azkenengo jarduera. Beroketa fase horretan. Bai. Eta hola iristen gara, hain zuzen ekainaren 4 egun horretara. Bai, gero larun batean, aurten egin dugun planteamendu eta kontutan izan behar, Euskaren jaia aspaldi antolatu eta erabakitako gauza dela, eta urtearen hasieran hasi ginen honekin, eta momentu horretan osasun egoera dela eta erabaki genuen Euskaren jaian aurten ez antolatzea ohikoa zen Baskaria. Eta horrek ere aukera eman zigun berpentsatzeko, normalean egiten genuen toki batean egun osoko egitaraua, eta aurten Baskari gabe buratu zaigun egitea beste modu batez, ez? Hori da aurtengo jaiaren berritasunetako bat, ez? Goizeko jarduera, goizeko saioa egingo dugu Berri Beiti herrian, eta arratsaldekoa Artika Berri auzoan, ez? Orduan, pixkat gure bi ertz, gure jendea oso zabala denez, eta herri eta ikuspuntu geografikoki oso zabala denez, honekin ere hartu nahi izan dugu, edo eraman nahi izan dugu festa bi tokitara eta bi ertz horietara, ez? Orduan, goizean, igual, kutsu familiarragoa daukan zera egitaragoa egin dugu, batetik festa Berrio Goititik Berrio Beitira ekarriko dugu kale jira batekin, hor arituko dira Berrio Goitiko erraldoiak, dantzariak, gaiteroak, txaranga, eta Berrio Beitira etorrita, batetik erraldoiekin aurrak, dantzak eta hori guztia horre izanen dugu gure kaleetan, baina gero ondoren egingo dugu herri kirolen inguruko jaialdi bat, ez? Batetik eskaintza izanen da haur txikiei begira, eta herri kirolen inguruan, eta pixkat ere jolas tradizionalen hildotik eskainiko dugu nolabait aukera jolasteko eta aritzeko, eta bestetik ere antolatu dugu koskorrago direnentzat, jarri dugu egitaragoan jarri genuen 12 urte bitarteko entzat, pixkat zabaltzeko esparru hori, kuadrien arteko herri kirolen txapelketa bat, ez? Horrengo da gero sari bat, irabazleentzat, baina honi ere kutsu berezi bat eman nahi izan diogu, eta uste dut lehenengo aldiz antolatzen dela herri kirol bertsolizatuen saio bat, hain zuzen ere buratu zaigulako nolabait uztartzea bi jarduera horiek, eta bertsolerik izango ditugu nolabait lehia horien kronika egingo dutena. Saio bakoitza, proba bakoitzaren ondoren bertsolariek egingo dute beren kronikatzoa, eta pixka bat ere uztartuko ditugu bi elementu horiek. Berri emaile gisa
bertsoen bitartez, Bai, eta bai. gainera euskal bi tradizio horiek ez, uztartzen. Buretu zen hori gauza polita zentekela galdetu genuen eta nonbait orain arte inon ez du lakorik antolatu eta bertsolari propostu denean buretu zen gauza polita beraiek ere modu batean ekartzeko ja ohiko saio tradizionaletik kanpore beste modu bateaz, ez? Haiei ere gustatzen zaie aldatzea formatuak. Bai, eta gainera pixkat ere askotan erabiltzen duten kutsu ironikoa eta holako registroak ere, holako lehietan azken finean kuadrin arteko lehia batean oso polita izan deke, nolabait holako kronika baten moduan egitea eta horren biak gustatuko ditugu, ez? Gero hori gutxi gara bera eguer dira bitarten, ordubiak arte bitarten izango dugu goizeko saio horiek guztiak behar beti. Eta artikan, berez, goizean ere Bermut orduan ibiliko da ametsa korala, ametsa abesbatza, dela berri bitiko abesbatza. Go azokaten hori Bermut orduan egiteko bereien ibilalditxo bat ere auzotik zehar, zuen ere ikustuztelako ere ona ere askotan abesbatzen formatu klasiko eta serio hortatik ihes egiteko, eta beraiek ere bere burua ezagutarazteko osoan, eta horra egituko dira Bermut orduan. Eta gero ja arratzaldean hasiko da arratzaldeko gitaraua bere osotasunean, batetik izango dugu han ere erraldoiak, kasu honetan Artikako konparsakoak, goizean Berrebitiko konparsatzikia dituko da eta arratzaldean Artikakoa. Eta gero ondoren, bereik ere bereien ibilbidea egingo dute auzoan zehar, eta justu beraiek bukatzen dutenean edo haurrentako espazio bat irekiko dugu, Lindaia Fundazioen eskutik. Hor gustatuko dugu batetik txikientzako jarduerak, hor beraiek proposamen asko eramago dituzte txiki begira, baita talo tailer handi bat, bai txikiak, bai igual pixkat koskorrago direnek bere merinda prestatu izateko, eta beraiek ere proposamenak ekarriko dituzte pixkat koskorragoa direnentzako, gazteentzako, nolabete serigrafia tailerrak, bestelako mota bateko tailerrak izan daitezkeen erakargarriagoak koskorrago direnentzako, ez? Ondoren gurean aritzen den udal ikastaroetan antolatzen dugu azkenengo 3 urte hauetan, oso ongi funtzionatu gainera goazen koreografiak ikasten duen talde bat, eta beraiek hain zuzen ere aurkeztu nahi izan dituzte urtean zehar egindako lana, hori aurkeztuko dute plazan, eta segituan izanen dugu kontzertu bat Berbena edo Romeria talde baten eskutik, Gabezin taldeen eskutik. Pandemia hasi aurretiko azken urte hartan ere beraiek egon ziren eta oso pozik egon ginen, oso emaitz politia eman zuten. Eta gero, nolabait, festa bukatzeko eta berritasun edo gauzare guretzat nabarmentzeko modukoa dela da, festa bukatuko dela DJ batekin, baina DJ hau bada pertsona bat gazte eta nerabetxoen artean oso ezaguna dena, Asier Burgete, guazen serie horretan Markel pertsonajea edo Markel aktorea lan egiten duena, eta bere aktore facetatik kanpo ere DJ moduan aritzen da, eta dituzego gauzare politian, ia gaur egungo gaztetxoen artean referentziasko baten pertsona bat ekartzea gurera holako kontu batean aritzeko, ez? Jende animatzen eta dantzan jartzeko. Claro, holako pertsona gakoak erabiltzea, positiboa da, zen gainera gaztea handitzen dako guazenekoak dire referentziazkoak, baina euskaraz, ez? Orduen, holako figurak ere importante dira, ez? Euskara sustatu ahal izateko. Bai, nik uste azken finean, guazen bezalako serie batek referenteak sortzen ditu. Ohikoak izaten ditugu referenteak esparru askotan, bai kirol munduan, musika munduan, eta gazteen artean dauden referente asko, zoritxarrez,
ez dira euskaldunak, eta ona da referente ugariak izatea, baina normalean referente gutxi izaten ditugu euskararen mundutik, eta kasu honetan goazenen mundutik etorri dena referentzia da gaur egun gazte nerabea diren pertsona horietako asko ezagutu dutela seria, ezagutu dituztela pertsona horiek, eta kasu honetan urbete referente bada gazte horien artean, gaur egun esan daitezkena 15-16 urtebirakoen artean, eta bera esken filan proiektatzen duena da euskara, eta horregatik ere lotu nahi izan dugu euskararen jaiaren helburu eta espiritu horrekin, ez? Bai, DJ batek hartzea ongi dago, Asier Burretek euskarazko musika jarriko digu horre zera, baina horretaz gain ere referentzia bat ere, ez? Bueno, hortxen egitaraua eta hitzordu horiek, denak joan izateko, bakarrik bukatzeko isteko galderatxo bat eginen dizut, Mario, nola ikusten duzu zuk teknikari zaren ez gero, berrio behitin bizkat euskararen egoera, hain zuzen ere, gaur eta atzo agertu ziren datu batzuk, ez? Euskal Herrian euskararen erabilera kalean toke honitzetan jaitsi dela, eta, bueno, ez, datu batzuk ez direnak, bueno, segurazki guztiz pozik egotekoak, edo bai, bueno, berrio behitiko kasuan zuk nola ikusten duzu? Bai, berrio behiten ikuste, Iruña herriko egoera orokor batean kokatzen dela, zen ere nik uste Iruña herrian herri gehienok gaude oso antzeko edo oso parametro antzekotan, ez? Duan badago baten bat, agian bestelako errealitate daukala, baina gehienok daukagun azken finean errealitatea da gero eta haur eta gazte gehiago euskalduna ditugula, D eredutik pasatu dira azkenengo urte hauetan gutxi gora bera gure haur eta gazten eren bat. Orduan, zentzu horretan ezagutza igotzen ari da gurean haur eta gazte horien eraginez, baina gero hori erabileran ez da erreflejatzen maila berean, inondik inora, Iruña herrian daukagun egoera, azken finean dela ikuspuntu soziolinguistiko konplexua, gazte horietako askok ez dute familia hizkuntza euskara, bere eremu natural, eremu sozial horretan ez daukate kontaktu askorik euskararekin, eta bereien arteko harreman asko azken finean gaztelen ez dira. Eta azte hain zuen ere, garrantzua da guk instituzionaldetik eskaintzea aisialdian eta gelako esparruetan ere euskaraz aritzeko aukera horiek, bestelan azken finean aur horientzat euskara delako bakarri gelako kontu bat. Orduan, errealitate hori dugu eta gure esku dago ahalik eta espazio gehien eskaintzea pertsona horiek euskara erabili ahal izateko eta gutxienez hizkuntza ez beste esparru informaletan, beste erregistrotan ere landu ahal izateko. Xede horren bilaketan ere bai, antolatu duzuen euskararen jaia, erran bezala, ekainaren 4 hitzordu hori, eta horren aurretik, kontatu digun bezala, badire ekitaldi, egitarau gehiago, eta, bueno, ontan utziko dugu, Mario, ea zer moduz ateratzen den, eta mila esker hondit, guri kontatzeagatik. Mila esker, ea honekin ere animatzen diren, ja ez bakarri berribetiko hiritarrak, baizik eta inguruko herritako lagunak ere, etortzen baldin badira, nik uste oso ongi pastuko dutela gurean. Ea, ala den. Eta gaurkoan parlamentariekin egonen gara, Afrikako adarrean bizitzen ari diren, pairatzen ari diren gosete egoera lazgarriez galdezka eta horretan Nafarroko jendarteek duten erantzukizunaz parlamentariei galdetzen. Bai, Somalian, Kenian, Etiopian, pertsona bat hilda 58 segundoetan Oxfam eta Save the Children erakundeen arabera. Zer gertatu da? Azken hamarkadetan lehorterik handiena pairatzen ari direla, gero COVID-19aren pandemia
Eta gero, klaro, elikagaien prezioaren izugarrizko egoera egonda, dena elkartu da, eta egoera da erabat larria eta oraindik larriago izango da. Zer gertatzen da, Ukrainiako gerraren ondorioi buruz hitz egiten dugunean hemen Europan, drama humanitarioaz gain, prezioez ari gara, energiaz ari gara, baina zer gertatzen da, Afrikan, Ukrainiako gerrari ondorioi hitz egiten dugunean, gozetari buruz hitz egiten dugu, gaixotasunaz eta hildako gehiago, oraindik gehiago. Ez ahaztu, Afrikan gariaren 80% inportatzen dutela zuzenki Ukrainiatik eta Errusiatik. Eta orain, gerrarekin nola daude egoeran, oso larria haientzako. Erantzukizuna, bai, osoa. Zer gertatu zen COVID-arako txertoekin? Oraindik ez dizkiegu bidali txertoak, zer gertatzen da gure kontsumitzeko eredua noski oso kaltegarria dela haientzako. Nik uste dut bizitzeko eredua, kontsumitzeko eredua paradigmaren oso aldaketa handia beharrezkoa dela. Bai, bueno, esan dezakegu, erantzukizun, ia guztia. Besterik ez historiara begiratu behar dugu eta gogoratzeko Afrika osoa kolonia erraldoi bat izan zela mende batzuen zehar, eta hain zuzen ere Europan bereziki, baita ere Estatu Batuetan, Kanadan, mendebaldeko herrialdetan zeuden deitzen zirenak metropoliak, ezta. Beraz, gogoratu behar dugu ere, joan den mendearen erdian, 20. mendearen erdian, Europako herrialde gehienek lortu zutela independentzia politika, baina nik ez dakit esan dezakegun burujabetze osoa lortu zutenik. Esan nahi dut, hor jarraitzen dute Afrika osoan estrategia geopolitikoa direla eta interes komerziala direla eta jarraitzen dira sortzen eta likatzen gatazka eta uda ezberdinak, eta horretan tartean daudelako esan dudan bezala, bai interes geopolitikoak eta bai interes komertzialak. Garai batean koloniak eta metropoliak lortu zuten independentzia, baina hala eta guztiz ere hor jarraitzen dute interes berberak eta hor jarraitzen dute bereziki mendebaldetik joandako korporazio multinazionalak. Eta zein da haien asmoa? Ahalik eta modu merkatuen lortzeko han Afrikan dauden baliabide naturalak, baliabide mineralak hemen Europan, mendebaldean erabili ahal izateko. Beraz, hor dago gako bat, eta horrexegatik mendebaldeko biztanleak garen heinean erantzukizun handia dugu egoera horri buelta emateko. Guk uste dugu Afrika oso kontinente aberatsa dela, zentzu orokorrean, badute baliabide errekurso naturalak berez ongi bizi ahal izateko, baina zoritxarrez eramaten den politika orokorrean, horietako batzuk jende asko modu hobe bizi ahal izateko hortik ateratzen da, bilatzeko beste toki batzuak hobe bizi ahal izateko. Gogoratu, hau pixka honi buruz, pixka bat hausnartzen, gogoratu nuen, orain dela ez dakit urte asko nuen, ez dakit nondik zetorren, lelo bat asko gustatu zaidan, eta esaten zuen, ez eman arrain bat, baizik eta kainabera bat, eta erakutsi nahi ezazu arrantzatzen. Halako zerbait egin beharko genuke Afrikan, ez beraien baliabideak, beraien errekursoak zurgatzeko, lapurtzeko esan dezakegu, baizik eta laguntzeko. Aldaketa klimatikoren ondorioz, munduko biztanleriaren erdia baino gehiago
vulnerabilitate egoera batean dago. Zer gertatzen da, jendea galtzen duela bere bizimodua, haien abereak galtzen dituzte, eta horrek esan nahi du, gero eta lagun gehiago etortzen direla ona. Orain ematen du bakarrik Ukrainiatik datozela, baina munduan badaude hainbeste gatazka oso larriak, pentsa dezagun Sirian, Yemenen, Saharan, aldaketa klimatikoren ondorio, desplazatuak dira. Zer egin behar da? Nafarroa izan behar da harrera lurraldea, hori bai, baina mugitzen dituzten arrazoiak, desplazatuak mugitzen dituzten arrazoi horiek, aurre egin behar diegu jatorrizko herrietan, hori bai. Ildo horretan, aldaketa klimatikoren kontra lan egin behar dugu, duela oso gutxi hemen Nafarroan onartu zen aho batez aldaketa klimatikoren kontra legea, Kastejoiko zentralak bai alabai itxi behar dira lehen bailen, helburuak bete nahi baditugu eta planeta salbatu nahi badugu, baina ez ahaztu hori Espainiako estatuaren eskumena dela. Argi dago lehortikaragarria paretzen ari direla bertako herrialde batzuetan, zuk esan duzun bezala deitzen den Afrikako adarrean, bereziki Kenia, Etiopia eta Somalian, azken 40 urteetako pairatutako larriena, handiena, eta horrek eragiten du gosete bat. Eta nazioarteko erakunde batzuk, adibidez Intermonos-Famek edo Save the Children erakundeak aipatu dute zerbait egiten ez bada ahalik eta lasterren, udaldi honetan 350.000 haur hil daitezkela. Beraz, egoera oso larria da eta hemendik, Europatik, mendebaldetik, orokorrean zerbait egin behar dugu egoera hori saihesteko. Eta bai zalantza barik izugarrizko lotura dauka aldaketa klimatikoarekin, mundu osoan zehar nabaritzen ari da aldaketa klimatikoa. Gogoratu behar dugu adibidez, joan den abenduan hemen izandako uholdeak, ez dira batere ohikoak, ez dira batere normalak, gero, zoritxarrez gero eta ohikoagoak, baina beste garaietan ez genuen pairatzen alakoak. Eta edo joan den asteko beroa, ez da normala maiatzan 30 piko gradu lortzea, ezta? Eta ziurazki hori hortik dator, aldaketa klimatikotik dator. Eta Kastejoikoa noski baitzitzi behar dela, baina hori bakarrik, eta mundu osoan zehar dauden zentral termiko guztiak eta energia fosilekin lotura dituzten instalazio guztiak. Bestela jai dugu, bakarrik planeta bat dugu eta hiltzorian dago, beraz aldatu behar dugu gure politika eta gure ustez, gero abairen ustez, azkartu, arindu behar dugu orain ezarrian dauden prozedurak energia berriztagarriekin instalazio berriak kokatu ahal izateko. Badago prozedura bat, normalean oso luzeak dira, beraz gure ustez azkartu egin behar dira. Eta horretarako, diru eta giza baliabide gehiago behar baitu jar daitezela, baina ahalik eta lasterren esaten dudan bezala, instalazio horiek ixteko, alde batetik ixteko, orain daudenak, energia fosilekin lotura dituzten instalazio horiek ixteko, eta beste aldetik energia berriztagarriak bultzatzeko. Bai, esan bezala, Nafarroa izan behar da harrera lurralde bat, esan bezala beste gatazka badaude munduan, baina gosetea, gatazkak, nik uste dut hori dela nazioarteko komunitatearen porrota dela eta lan egin beharko genuke, esan bezala, jatorrizko herrietan jendea mugitu ez mugitzeko, baina hala ere, etortzen direnean ez bai Ukrainiatik eta bai beste herrialdetik, ongi onartu behar dugu, noski baietz eta gure laguntza osoa eman behar dugu. Gero beste gauza bat, herrialde boteretsuenek, gehien kutsatzen dutenek, kasu honetan, ekonomikoki
konpentsatu beharko dituzte herrialde pobreenak gutxiengo kutsatzen dutenek herrialde horiek. Eta gainera, herrialde horiei zorra barkatu beharko genuke. Bai, zalantzari gabe, esan nahi dut, guk uste dugu elkartasunak luke kolorerik izan beharko, ezta? Argi dago oso solidarioak izan garela Ukrainiako biztanleriekin eta modu berean tratatu beharko genuke Afrikarrak. Argi dago ere Ukraina oso hurbil dugula, hementxe bertan, gure mugan, Europan, eta agian Afrika urrunago ikusten dugula, ezta? Baina ez da horrela. Eta lehenago esan dudan bezala, guk uste dugu Afrika oso kontinenta aberatsa dela, eta zer da lortu behar duguna? Orain dauden politikak aldatu, Afrikarrak bere kontinentean ongi bizi daitezen. Hori izan behar da gure helburua. Ongi dago bitartean, hori lortzen den bitartean, ongi dago etorkin ongi jasotzea, ongi tratatzea, merezi duten bezala, baina gure helburu politikoa izan behar da beste bat esan bezala. Haiek hor ongi duten baliabidekin, duten aberastasunarekin bizitzea. Begirazteko gai librea bururatzen zaitu oraintxe bertan Siemens Gamesarena. Oso kezkatuta gaude, Siemensek bota zion oparengatik Gamesari, ez bakarrik gu, langileak oso kezkatuta gaude, gainera esan zuten agian lanpostuen galera egongo dela, murrizketak bai ala bai egongo dira, esan du enpresa berak, eta ezin dugu oso ongi ulertu nola energia berriztagarrien boom batean egotean horrelako sektoreko enpresa batek esaten du zailtasun ekonomikak dituela. Ezin dugu oso ongi ulertu, hala ere kezkagarria iruditzen zait, lanpostu asko arriskuan daudela uste dugu, bai EAEn, bai Nafarroan, eta nola ez, adi egongo gara gertakaeraren bilakaera ez bai. Datorren osteguneko parlamentuko osoko bilkuran, gora beren aldetik, ez bakarrik gure aldetik, baizik eta Alderdi Sozialista eta Aldugun taldearekin aurkeztuko dugu lege proposamen bat, beste lege bat aldatzeko. Eta zuzen ere lotura dauka eskuin muturreko eta poliziaren biktimei lotuta dago. Zertarako, 2015an aldaketaren legealdian hasi zen biktimen inguruan politikan jorratzeko, zuzen ere biktima horien baldintzak hobetzeko, bereziki horiek eskuin muturrekoak eta poliziaren biktimak baldintza batzuk hobetzeko, adibidez berme juridiko handiago diru laguntzetan, beste motako laguntzak jaso ahal izateko, psikologiko adibidez, eta hemen gutxira gainera, orain dela gutxi izendatu zirelako, aitorpen taldea osatuta izango da, beraz, ildo horretatik sakontzeko. Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan, Paul Bilbaorekin gaude, hainbertzaldiz, gurean egona zorionez Euskalgintzaren Kontseiluko bozeramailea. Arratsaldeon, Paul. Arratsaldeon bai. Mil esker gurean egoteagatik, gainera atzo egun aski luzea izan zenuen, kontatzen zenuena, goiz-goizetik egon zinetela, orduak sartzen, tentsioan pentsatzen dut, jai giroa ere izan zenuten. Nekatua, Paul? Bai, luzea, oso luzea. Lehena biogia, goizeko 7:10 gutxiagotan hartu nuen Loiutik, eta bueltakoa biogia gaueko 11:00 iritsi zen Loiura. Orduan egia da, egun luzea,
emankorra ala ez, egia da azken emaitzak ez du gure alde jokatzen, baina, nik uste dute oihartzuna izan duela gure aldarriak, eta, konstatazio bat gutxienez badago, ezta? Onartu duten lege horrek entzungor egin diela gure eskaerei, eta beraz, gurea eta gure bezalako hizkuntzek dituzten beharrei. Paul, ikusentzuneko lege hori, azkenean lortu da aurrera eramatea, ez erratzen zuen bezala zuen nahi bezala, edozein kasutan, lege honen jarraipena egin ez duen jende horrentzat, zertzela da batzutan, azal diezagukezu zertan datzan lege hori? Bai, lege hau badator Europako agindu batetik, ez? Badago Europako artez arau bat, Europa arau bat, eta arau horrek esaten du ikusentzunezkoetan Europako ekoizpenek toki berezitua behar dutela. Ondorioz, estatuek beraien araudia aldatu behar dute hori jasotzeko. Ez? Hori izan da honen guztiaren artean egon dena. Orduan, gure irakurketa zein zen? Honen guztiaren artean baldin bat zegoen Europako ekoizpenak sustatu behar zirela, esaten genuen, hortaz, Europako hizkuntzetan egiten diren ekoizpenak ere sustatu beharko dira. Kontua da gobernuak aurre proiektu aurkeztu zuenean, zer gutxi jasotzen zuela horren inguruan. Gizarte eragileok, kasu honetan Euskal Herritik elkarrekin lan egin genuen, kontseiluak, tokikomek, ekimenek, behategiak eta pantailak euskarazek, eta topaguneak aurkeztu genituen hainbat ekarpen, baina gobernuak zuen bat bera ere kontuan hartu. Orduan ja eztabaida iritsi izan kongresura eta alderdiek beraien zuzenketak egin zituzten. Guk alderdiei gure zuzenketak pasatu genizkien, egia da gure zuzenketak alderdi batzuek eta beste kontuan hartu dituztela, baina atzo eztabaidatu zen proposamenean, hor ere berriz ere gurea eta gure bezalako hizkuntzak desagerrarazi dituzte. Zer esan nahi du? Besteak beste, plataformek, adibidez Netflixek, Disneyek eta guztiek, ez dakatela inolako bete beharrik gaztelania ez den beste hizkuntza ofizial batean programak jartzeko. Eta horrek zer esan nahi du beraz, oain pantailak gero eta garrantzitsuagoak diren une honetan, pantaietatik desagertuko dela euskara, katalana eta galiziera. Hain zuzen ere, bilatzen zen kontuetako bat zen kuoten historiori, polemika sortu duena. Paul, guk ongi ulertzeko, ni sortzailea baldin naiz, adibidez, ikusentzuneko sortzailea, nola eragingo dit orain lege honek niri? Bai, hor badira bi elementu, ez? Lehenengoa da hizkuntzarena eta hor ez dago bete beharrik, bete behar gutxi batzuk bakarrik izango ditu telebista publikoak, alegia Televisión Espainolak. Horiek bakarrik izango ditu bete behar eskas batzuk, oso eskasak, gurea eta gurea bezalako hizkuntzen presentzia bermatzeko. Gainerakoek ez dakate inolako bete beharrik. Eta gero hori izan da beste mataza bat, eta hori hain zuzen ere, eta horrek ekarri du lehertzea, produktore independenteena, ezta? Horre aurre ikusten zen, produktore independenteentzat ere kuota bat ezarri behar zela, baina azkenengo momentuan gobernuan dagoen alderdiak erabaki du produktore independente horien barruan bestelako enpresak ere sartzea, dela A3 Media eta alakoak. Horrek sortu du benetan gatazka eta horren ondorioz, esaterako Podemos abstenitu da, Eskerrak kontra bozkatu du, alegia hori guatzo goizean bertan jakin izan genuen, esan ziguten, gobernuaren aliatu naturalek ez zutela babestuko legea, eta hala izan zen, guk arratzaldean bertan egon ginen, hemizikloan, eta jarraitu genuen, eta, egia da, horrek ekarri duela, azkenean, onartu den baldintzetan onartu izan, ezta? 130 aldeko bozkak, eta gero, alderdi popularraren abstentzioari esker onartu dela, azken finean, halako lege batean kontua da, baiezkoak, ezezkoak baino gehiago izatea, kitz, ez duzu behar gehiengo absolutua, edo ez, horrekin nahikoa da.
Eta, Paul, orduan argi geratzeko, adibidez Netflixen eta holako streamingeko plataformetan ez da derrigorrezkoa izanen euskara eta beste hizkuntzak egotea. Ez dute, baldin badago da, beraiek motu propio erabakitzen dutelako. Baina ikusi dugu orain arte zein izan den beraien jarrera. Ez da izan jarrera ireki bat, egia da, eskatzen zaiela, autorregulazio bat, eta bereziki aurrei begirako programazioan, basar ditzaten, baina ez dago bete beharra. Ez dago gugorregatik esaten genuen, hemen araua behar zela, arautu behar zela. Bestela, tamalez, borondateak ez du ekarriko gurea eta gurea bezalako hizkuntzen presentzia. Gainera hor, gezur batean eraiki dute guzti, ezta? Esaten zuten, Netflix eta alakoei ezin zaiela kuotarik ezarri, haien egoitza atzerrian dagoelako. Ikusi dugu, Frantziako estatuak frantsesaren gaineko kuota jarri dituela, eta Netflix eta hauek egoitza ez dagate Frantzian. Iruditzen zaigu hor ere gezur bat eraiki dela. Eta gainera guk esaten genuen, zuek probatu ea posible den, eta horrela ez bada, hemendik eta 2 urtera epaitegiek izango dute, baina ja nola baiteko autozensura bat aplikatu dute. Autozensura hori izan da, azkenean, Espainiako gobernuak gaur egun hizkuntza aniztasunaren inguruan dakan irakurketari lotzen zaion irakurketari lotzen zaion praxia. Batzuek, Paul, errandute azkenean lege honek men egin diola korporazioen eta presioari egonda, presio hori Netflix, Atresmedia eta holako enpresen partetik. Esan lantzari gabe, orain dela 2 aste, 2 edo 3 izango diren, plataforma digitaletako ordezkariak bildu ziren Espainiako gobernuko presidentearekin. Eta orduan ja Espainiako gobernuko presidenteak aurreratu zien lasai egon zitezen, ez zutelako inolako kuotarik izango hizkuntzei dagokienez. Azkenean, horrek bestelako hausnarketa batera garamatza, ezta? Politika publikoek badakate zilegitasuna eremu pribatua baldintzatzeko, baldin eta, kasu honetan bezala, herritarren eskubidea jokoan badaude. Orduan ez dugu lertzen, zergatik egin dien men, plataforma hauen eskaerei. Plataforma hauek bai ala bai emitituko dute Espainiako estatuan, alegia horre indar posizioa, gobernua indar posizioa ere hor indartsua da, erabil lezake indar posizio hori plataformetan eragiteko, baina, nahiago izan du ez erabili, eta, bereekin harreman onarekin jarraitu, eta inolako lege ezarpenik ez jarraitu. Hor, hain zuzen ere, uste dut Ciudadanoseko parlamentari batek erranduela, haiek ez daudela ados eta ez dutela inoiz behartuko sortzaile bat egin behar duena erraten. Ez diotela inoiz errango sortzaile bati zer egin behar duen. Hori azkenean da populismoa. Populismoa da. Esan nahi dut, lege honek ere aurreikusten du gaztelaniarentzako gutxieneko. Batzuk aurreikusten ditu. Orduan kontua hemen arazoa da hizkuntza gutxitu bazatzen denean tartean. Espainiako estatuan badago gaztelania ezagutzeko derrigortasuna. Eta hainbatean derrigorrez erabili behar dugu gaztelania. Kontua da hori, hizkuntza hegemonikoaren defendatzaileek ezarpena bakarrik ikusten dituzte hizkuntza gutxitua ezartzen denean tartean. Atzo parlamentuan kongresuan alakoak entzun dituen eta benetan populismoaren barruan kokatu behar ditugu. Ala jokatzen dutelako, ez? Azkenean, hori esan behar zai ez hizkuntzetan egin behar dute, egiten duzue, egiten da gaur egun hori, hizkuntza hegemonikoa dagokionez. Eskatzen ari gara da, joka dezagun liga berean da, egon da dira benetako hizkuntza berdintasunan. Hori da, ez dugu besterik eskatzen, ez dugu inor baino gehiago izatea eskatzen. Atzo, bertan egon ginen, Galiziera, Katalana, Asturiaren aldeko eragileok,
noski euskararen aldeko, aragoieraren aldeko eragilea ezin izan bertaratu, baina beraiek ere bat egin dute ekimen honekin, eta gure pankartan hori agertzen zen. Berdintasuna, hizkuntza berdintasuna ikus-entzunezkoen alorrean. Hala ere, Paul, ez dakit konklusio bezala, azkenean hau ospatzekoa den edo triste egotekoa, adibidez Mertxe Aizpuruak errandu, badela nolabait ere harro egoteko ere zerbait, izerdiak ostatu dituelako ere halako lege bat aurrera eramatea, zein da zuen konklusioa, Paul? Hombre, a ber, gu gutxienez uste dugu gure gaiaz hitz egin dela. Alegia hori ere, positiboa da. Hizkuntzaren gaia hori erdigunean egon da. Gero kontua da, badakigu zer gehiengo dagoen Espainiako Kongresuan, eraz kontziente gara. Hizkuntzari dagokionez, badakigu zer gehiengo dagoen Espainiako Kongresuan. Gu badakigu hor, normalean galtzekoa ditugula, baina guretzat interesgarria izan da hizkuntzaren gaia eztabaidagai izatea, negoziazioetan kokatu behar izatea, eta beste aldetik, Espainiako estatuan hizkuntza gutxituen alde lan egiten dugun eragileok berriz ere batasuna erakutsi dugula, proaktibo izan garela hasieratik bertatik, eta atzo ere kongresuaren aurrean jarri ginela ikus esaten guk ez dugula bat egiten herritarrak diskriminatuko dituen lege honekin. Ez dakit, aurrera begira egonen den betarik, aukerarik legean berriz mai gaineratzeko, aldaketak egoteko, edo nolabait ere leiho hori itxi da dagoeneko. Hombre, legearen berez itxi da, orain senatura joan behar du, gero berriz ere kongresura itzuli behar da, baina, gu jarretu beharko dugu lanean, eragiten, gure kasuan ikuste du zoriontzeko modukoa dela pantaiak euskaraz plataformak egindako lana, horien barruan daudene herri ekimen desberdinek egindako lana, dela Disney euskeraz, dela Netflix euskeraz, alegia herri gogo bat erakutsi da, eta gu jarretu beharko dugu herri gogo hori presente egon dadin, eta plataformei ere, ezaten edo interpelatzen herritar asko, ikusgabe, herritar asko, beraien eskubidea bermatu gabe jarretuko dutela. Hortaz, hor ere eskatu beharko zaie, interpelazioa egin beharko zaie, jarrera aldatzeko. Legeak ez du debekatzen euskaraz egitea. Hortaz, hor ere, eragin beharko dugu, beraien politikak alda ditzaten. Agian inor pentsatuko du, ongi honekin euskara ere toki gehiagotan agertzea eta bertze hizkuntza horiek, baina, azkenean Netflixen bertze pelikula bat euskaraz agertzeagatik ez da konbaldatu bat. Ze puntotaraino, Paul, dire garrantzitsuak gaur egungo streamingeko plataformak eta sare sozialak eta nolabait ere ikus-entzunerekin ikusteko duen guztionek. Zergatik, jarri duzue fokua hortan ere bai. Begira, atzo Galiziako lagun bati esaten nion, hemen pankarta bati eusten da atzaio, eta ni ez dakat ez Netflix, ez Amazon, ez zer. Orduan, nire buruari begiratzen badiot, niri Netflix euskaraz egoteak ez dit ezertan eragiten nire eguneroko bizitzan. Ez Netflix, ez Disney, baina egia da, pantaien garaian bizi gara eta pandemiak hori are argiago utzi du, ezta, herritarrak oroar, pantaietatik elikatzen dira. Eta orduan hor, espazio horietan euskaren presentziare bermatu behar da. Telebista tradizionalek edo, horiek gero eta gutxiago, telebista gero eta gutxiago sartzen dira etxeetara, eta plataformen garaia iritsi gara. Zango da jendean, modukoa erabiltzen ez duena, baina egia da, errealitatea dira eta gure etxeetan sartzen ari dira. Orduan, espazio horiek ere euskaldundu egin behar dira. Gero ja, erabakiko du pertsona batek, ikusiko duen ala ez. Gutxienez eskaintza bermatu behar da. Claro, normalizaziorako, ikaragarrizko arma dira, hain zuzen ere, unizetan euskerak, baduelako bere xokoa. Hori da, administrazioan eta instituzioetan, baino, haunitzetan hizkuntza batentzat garrantzitsuena da, egunerokotasunarekin, kaleko hizkuntzarekin, seriekin, kulturarekin ikusteko duen esparru horietan, bizitza
kotidianoaren esparru horietan egotea hizkuntza hori, ez? Karo, azkenean guk espazioak irabazi behar ditugu. Alegia, eta espazio horiek pantailetan ere badaude. Eta horrek ere ematen dio hizkuntzari prestigioa, alegia jartzen gaitu beste hizkuntzen pare. Hango bidaiatzen dugunean, eta ez dakit, Alemaniara bagoaz, pues hor, aukera dakazu, pues Alemaniara ikusteko, ingeles ikusteko, eta gurean nahi dugu, vale, aukera egon dadila ingeles ikusteko, edo gazteraz ikusteko, baina euskaraz, katalanez eta galegoz ere bai. Hori ere, azkenean, hizkuntzaren prestigioaren barruan kokatzen dalako. Esan bezala, espazio horiek gero eta garrantzi handiagoa hartzen dute eguneroko bizitzan. Hortaz, espazio horiek euskalduntzea funtsezkoa da. Ez dakit, Paul, dinamika hori, adibidez, halako estatu nazio batek, bertako hizkuntzen aniztasuna edo, nolabait ere, zapaltzea edo alboratzea, dinamika ohiko bat den, tipikoa den, edo nolabait ere Espainiar estatuan gertatzen den gauza berezia bat da. A ber, egia da normalean estatuek badakate joera hizkuntza hegemonikoaren aldeko politikak aurrera eramateko. Gero, hor egon daitezke estatu toleranteagoak, egon daitezke, berezko hizkuntza aniztasunaren aldeko politika eraginkorragoak abian jartzen dituztenak. Espainiako estatua hor non kokatzen da, modu formalean, ez? Hainbat nazioarteko itundaka bere eginda, eta bar. Baina iruditzen zaigu, ez duela benetan hizkuntza aniztasunari erantzuten dion hizkuntza politika bat eramaten. Eta une oro, gaztelania hor goian dagoela gogorarazten digu. Eta hori lotu behar diogu, adibidez, beste botere batetik datozen inertziak, ez botere judizialetik datozen inertziak. Horren, badakagu hori, botere betearazlea, alegia gobernua, normalean hizkuntzaren zeharrotasuna ez dakala jokatuta, ikusi dugu lege honetan, eta gero gainera, horri gehitu behar diogu, botere judiziala, didela, oldarraldi batean zartuta, gurea eta gurea bezalako hizkuntzen garapena oztopatzeko. Ez hor daude, hori izan diren, zera horiek guztiak, epai horiek guztiak. Egia da, Espainiako gobernua bere buruaz beti izan du, gu tolerantea gara, hizkuntza aniztasunaren kudeak eta aurrerakoia egiten dugu, baina gero ez da gira. Azkenean, gaztelaniaren supremazismoa sustatzen dute. Eta hala eta ere, Paul, ez dakit ados egongo zaren, badirudi, zailtasun, baina euskal komunitateak lortzen duela egitea euskarazko ikusentzuneko ekoizpen, nolabait ere dezentea, ez, bururatzen zaizkita mama, loreak handia moduko pelikulak, entzutetsuak, ez, prestigiokoak, eta, hortaz ere, ez dakit, arro egoteko zerbait alden. Nik uste dut, alegia hor bakagu, baina nik behin esan nuen bezala. La pelikula txarrak ere egon behar dira. Hori izango litzateke benetako normalitatea, ez? Sariak irabazten dituzten pelikulak izatea, eta sariak irabazten dituztenak, alegia, hizkuntza normalizatu batean izango dituzu pelikula oso onak, eta izango dituzu pelikula oso txarrak, izango dituzu ezagize generoko pelikulak, egia da gurea, omen ikuste dut horre Zagian hori da, hizkuntza gutxituko komunitateko kide izatearen zer hori ez. Bai ala bai, mimo handiz egin behar duzula guztia, azkenean, nagusien liga jokatzen duzulako, ez? Orduan ikuste dut, horrek bai ekartzen duela benetan gauzak beste mimo batekin egitea. Hizkuntza nagusi batean, denera izango dute Oskar bat irabazi, baina, uste dut hor aldatzen dela, ez da? Gurean hori. Zalantzabarik kalitate handiko gauzak egiten dira, baina momentu batean kalitate eskasekoak egingo balira ere, hori ere normala ditzateke. Uste dut hori ere konsiente izan behar dugula. Hor diozunaren aritik, ez dakit iduritzen zaizun orduan, eztabaida bat, agian gehiegi urruntzen gara gaitik, baina nolabitereko basura edukia, ez, telebasura erraten den hori, euskaraz ere ekoitzi beharko litzatekeen ala ez, ez? Zure ustez, Paul, egin behar da konsumoko telebasura euskaraz. Eta hor gainera gutakagun zera da, batetik, telebista publikoan inondik inora ez, telebista publikoa badaka beste funtzio bat,
eta orduan telebista publikoan alako saioak sartzean, iruditzen zaite, bueno, debe gaur abarko litzateke. Eta, bueno, gurean zorionez, telebista publikoa ez diren, gainerako euskarazko telebiste, pues, badituzte, bestelako irizpide batzuk, ez? Haien helburu azkenean delako, bestea beste edozein edabidek izan dezakena, baina baita ez euskararen sustapena ere. Ordua, bueno, iruditzen zait, badirela beste 11 lehentasun zabor telebista euskaraz ekoiztea baino. Azkenean, jendeak ikusten du dagoena. Orduan hor ere, bueno, telebasura edo zabor telebista hori ere izan da, bueno, pues modu bat, ez, jendeari X informazio emateko, hori estrategia baten barruan kokatzen da. Orduan, euskara ere estrategia baten kokatu behar dugu, ba nire ustez ez. Bueno, hori ez da bakarrik hizkuntza, pues ze baloreak transmititzen diren, bueno, nik uste dute hor ere, ba, beste modu bate, alegia guk, geure eredua izan beharko genukela ikusentzunezko dagokienek. Hortxen, Paul Bilbaoren balorazioa agurtu aurretik, Paul, baliatuko dute hemen zaudela, bi balorazio txiki eskatzeko, lehenik eta behin, Euskara aurrera manifestazio hori egon zen, batzuek erran duten mugarri bat, hito txiki bat izan dela Euskaran, balorazio txiki bat horren inguruan? Bate egiten du, ni egia esan oso unkituta egon nintzen manifestazio horrekin, sorte izan nuen, edo privilegio izan nuen bertako antolatzaileek hala eskatuta, euskaltzale alegia gazte euskaltzaleen sareko ordezkari batekin manifestazioen hasierako adierazpenak egiteko, eta lujoa izan zen ikustea, bueno, euskararen katea ez dela eten, kate begi indartsua dakagula hor, eta, bueno, segungo gazteriak ere ikusten duela, hizkuntzaren gaiari heldu behar zaiola, hemen oraindik euskara bizitzeko oztopo handia ditugula, hizkuntza politika berriak behar direla, eta, bueno, uste dute irudi oso esanguratsua utzi zuela larunbateko manifestazioa Donostian. Eta bukatzeko, azken balorazio txiki bat, euskararen klusterraren datu horiek, inkesten emaitza horiek agertu dira, haien artean adibidez erraten dute Euskal Herrian kaleko 8 elkarrizketatik bat egiten dela euskaraz, gaur ere Diario de Navarran erraten zuten Nafarren 8,9 soilik egiten duela euskaraz kalean, bueno, horren inguruko balorazio txiki bat. Bueno, Diario de Navarraren lerroburu hortatik hasita, noski 5,2 soilik, zergatik jartzen du soilik. Zenbat euskaldun dago Nafarroan ba? Alegia, zer nahi dute, 180 agertzea? Alegia, Nafarroako populazioa zein den kontuan hartuta 5,5 soilik jartzen dute? Euskara Nafarroaren zatirik handienean, ofiziala ez denean, ze emaitza espero dute? Ikasleen 60% euskararekin inolako loturarik ez dutenean, ze emaitza nahi dute? Bueno, nik uste dut honek gauza bat argi utzi duela, ez? Oroar joera izan da mantentzearena, baina, karo, gurea bezalako hizkuntzetan mantentzeak atzera egitea esan nahi du. Nik uste dut honek erakusten duela, kontseilutik aspaldian benetan berriz aldarrikatzen ari garela. Badakagula kristalesko zapai bat, kristalesko zapai hori apurtu behar dela, eta kristal hori apurtzen lagunduko du hizkuntza politika berri bat. Euskalgintzaren unibertsalizazioa bermatuko duen hizkuntza politika berria, eta euskararen erabilera edozerako espazioak ahalbidetuko dituen hizkuntza politika berria. Hortaz, egia esan, datuek bat egiten dute kontseiluak azken urteotan aldarrikatzen ari denarekin. Hizkuntza politika berri bat behar duguna. Hortxen, bertze behin Paul Bilbao Euskalgintzaren kontseiluko bozeramailea gurean euskararen inguruko balorazio hori eginez, zehazkiago ikusentzuneko legean, horregonda bera, lege horren joan etorria eta hartu emanak jarraitzen hor trintxera horretan, eta gaur gurean guzti hori partekatzeko plazerra aukera izan dugu, mil esker Paul eta hurrengo arte. Plazera izan da, eta nire zuen arte.
Hoxien dena gaurkoz Nafarroako euskarazko telebista honetan, asteburu ona pasa eta astelenean ikusiko gara berriro. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.